Ez aritzez, gaurko nerabeak ez dira homofoboak, zer diozu? Ongi etorriko nauzu niretzokora lagandula talera. Badakizue nik eskolak ematen ditudala ikastetxeetan. Eta aurten izan da gonerekin jo izen lehenengo aldia. Baina edo bizitzen. Zer izango ba? Eta gona zelata eta zelata lankide batek hitz egiten esan zian. Ez aritzez, ez gezkatu, gaurko nerabeak ez dira homofoboak, ez dizute zer esango. Berarekin jantokian sartu nintzen. Eta badakizu zer den jantoki bat, izkanbila, guztiak hitz egiten, zarata... jantokian sartu bezain pronto, isilunea. Kriston isilunea. Ez da gitzen bat izango zen, 3 segundu, 4 segundu, 5 segundu, eta isiluna horren ostean, txutxumutxuak, bata besteari. Ni flipauta. Nire, lankidea baita. Eta bapatean, 3 ikasleoi, hurbildu eta esan zidaten. Baina nora de Montresoaz gona horrekin. Eta joan egin ziren. Lankideari begiratu eta zen nion. Gaurko nerabeak ez direla homofoboak? Zakurraren bibolina ez direla homofoboak.